A ber, ez dakit esperantza san edo ametsa san, edo nahi bat. Egin esan da oso zail ikustena ben. Baina, badaki topikoa dala, baina gehiago joan nintzen... Bueno, berez Tolosan gustora geratu nintzen. Boto bide, no? Zin. Nire asmo esan Tolosa antzeko zailo bat egin akatzik barik, eta, bueno, ia gustora geratzen nintzen. Jakine, puntu epilatu alba zen, ba, hobeto, baina egin esan, gatxi ikustena ben, zer esan ikes lortu nabe, puntu mordo hori lortzien. Baina nintzen joan behar zaurra obsesio noite. Noli, egizetan nintzen joan pres nengoen, aurrako txapeketan izi prestatu nintzen, eta bengoen pres nengoen finaletik kanpo goteko. Ba, hasi eran ez dakit zer hartu naben, ze hartu naben bat ez duzu sorpresa itzela. Naben espero, onduen galdetu naben, eta inok esken duen garbi ikusten, uste bakoitzak eure arrizaz genbizelan tezkatu eta zerrein gendu namen zerreinan. Eta nik ametzi inungo kargari leporatzeko asmoa bari galdetu notzon ia ze usta ben, agurtu ingo nintzen edo, ez da berak esan garbi ikusten, esan zan zan garbi ikusten ezko nia agurtuko naz, nik ena ikusten nire buru orduen bai, sorpresa itzela hartu naben. Nire izan entzuna benien eta puntu mordori entzuna benien. Eta arnaza, ba, arnaza uste eta aztele nien hartu nabela. Ezan zapatu non dino neko... Ba, bueno, ez da izok egoera zan, baina arraro honen guen, domekan neuken aztirik ezertago, nien gini gombi izan. Eta aztele nien hasi nasi ikusten nien igual, ba, beste modu bat. Bai, arnaza hartzen doza, eko den gaukera desentela. Ba, ez dakit, bat ez be, torri atena momentu erizen zan... Zeratik eta noz galdu naben perspektiba igual, ez, zainuen. Eta badakit, ba, morratu nintzen sortziko txikiko ariketa horretan, eta gero enengoen oso gustoraz, kartzelan be bai beste kantu lagunekin berbetan, bai igual bizia lastimero nintzen, enengoen gustora, eta igual hori transmititzen ibili nintzen. Ez. Eta sentimen horrekin, eta gero, hori, zozulan hori transmitir, eta gero, lehenengo gerat, espeleen dobeta puntu batu, ba, etxaten guztau kontuek eta gatazelan jokatu naben, edo ez da egin zelan esan. Bueno, sentimentu arraro bat izan zen, ze gero bestalde bat jentik ez berroa egin, eta, bueno, ondo ikusi nituela esan ezkien, kostata, igual beste ez zetan baino egin, baina, orduan, bueno, baina txapelketa da, esan gero, bide horri, sentimentu batzuk ba, normalki plazan igual ez dira behitzetan ingertuek eta han momentu baten da gauza batek ikuspe guztiz lan jotu altzuta eta hori pasareten. Ez behitu, nintxe abriketa hau hartu dut, hartu ari zen duen moduen, beste solterik ez duko ez da. Ez hasi gomen egin egarra joten, nire duritza balditza goen dien adie. Eta dibe ez tolosea gomen ditzen oso oso lasai, txapelketaren kakotxetan ekin. Eta pena ekin aben potu egin izena, baina oso gustora geratu nintzen. Eta kontu ezer da, bakar esaten hon base, ondo, ez? Lasei geratu naz. Baina, karo, orgur arte nintzen txapelketan sartu eta oso hartu nintzen, eta gero beste zaio batzuk eto zen. Eta bai hasi nintzela sentitzen larridura bat aurreko txapelketak gogora karte ustasena ez. Mamu ez, hori da txabelketa. Ni txabelketa bolan gogoratzen duaz, bere alde honak inta txarrakin, eta mamurik ez guztiz presenen goela uste dut txabelketatik, oza, finaletik kanpo geratzeko. Eta benetan, ba, nire asmo esan, ba, bat ez beto losan, jasona entxalosa parra hori eta gero, bai, baren guen ikutute edo unkitute hori duen. Hori bueltau bai, hori bueltau bai, eta, bueno, a ber, ba, ia behinko zaiten abenzai bat poto bari txabelketa. Eta, bueno, txukun, ez? Eta mamurik ez, esan gure, txabeketa gero eta gutxe guztieta diatez, uste dut dago azkene zengo gala, eta eneuken inorekiko zorrek. Orduen, mamurik eneuken, oin, txabeketik dakartzen larri dura eta horretanak, horrek bai. Bai, bai, a ber, nik uste dute guztiz jarrera ezberdina askoan da zela, txapelketa aretan bertan gaztizkoa eta gero aldatu negara jarrera hori.
Baina, bueno, jarrera horreko zerikusi zebaiken ikuste dote, bat edo, ba, zure momentu vitala dodan alakoa, eta bestetik, bebai ze asmo dugu zuen txapelketan, ez, eta... Eta behar bada orduen beste asmo batzu neuk esan, eta baina nire prestakuntza esan nire asmoen bestekue, eta beti gau errotunen bat, ez da. Kasu honetan zelan oso konstiente nintzen, bueno, nire prestakuntza, eta nire asmoek neko bat etosela, bat Tolosara nik uste oso jarrera ona eruna bela, baina fantaiatele igual pizkat, tensiño pizkat. Baina hori da, ba, bat, bertzolari eta segurasko taula gainere igoten garen danon, galdera edo kezka nagusi eta da zein da jarrera ona, zein batereño lase, zein batereño tenso, eta gobernatzen zailena da ez. Alde horretatik ni aurten guztiz bestelako jarrera bat egin ona zela bai uste dut, alan be, Elizondon, azarretu nintzen, ez da izan gai da, ez da, hori, ez da bian. Aztero entrenamentuetan esan dugu gai da nagiela onak, baina bat batzutan ez, eta ba, burue gehiago egitzuta, hori izan kasu eta da, gero horrek, ba, bior bada, ba, lamorrotuzten da. Ba, ez dago gaitxarrik. Pentsa behar da, ez dago gaitxarrik, eta tokatzen den papela tokau dela, eta hortik antau behar dela, eta ezin zara azerretu, motibo ideologiko, teologiko, filosofiko engatik. Ista bizi zetetoko behiatzu biztari zizara eta horrek antabitzen zuez. Baina kalori esaten erraza bera ikin batean. Ba, hombre, gudaren ez esan maitea eta kurso bat, hori bizkat barra gura bizkat emotuzten naiz. Baina, bueno, bai, basan leku egatik eta balintzen dut. Guda, ba, guda baneko modu pazifikoen plantea dut. Alitzen duan nien entrenatu, jarrera positibo egiten saiatu eta ezin da nien bururi janez. Hori izan da nire jarrera. Gure txien etxeko bien duok part hartu dut txapelketan, bentzak oso horrek. ze nazt eta ze enkaje ez eta tetriz lan egin behar da nor. Eta orduen ba, hartu dut aktual zan modurik onenien, Tolosa arte, gero ja, ba, ja gobernatzen zaila bada bintxapik eta barru izan zen nien horrek sentimentu. Baina, bueno, nik hartu dut, entrenamentetan askotan oso gustore bilina, ez da zan dagoen, hau egiten badut, aurrera egineik, baina ez egiena oso aukera posibletzat hartu. Eta, bueno, ez inabe beste modu baten hartu, hain zen, hanbizin joan dizietarako enenguen, ez du hasi mozeukin, txapelketan, eta uste ez inabe. Ez da itzaki bat, bez, bestela planteau honetan ez dugu betoin. Eta bihar bada, bai. Tolosan, desde luego, bai. Ni guztu, bai. Nik neuk ez dut inoiz euk itxapenik eta batean, Tolosan euk iban korputzaldi zen. Egize da, korputzaldi horri, gaitu behar jakola, ba, ambizinio bizkat, o temple bizkat, igorrekan eukia ben jarrerien laur bentsu bateaz, eta nire lasaitasunaz, ba, bai, baina ez euen besterik, hau da, eskerrak nahen pretendidu beste modu baten hartzi txapiketiz, bueno, ezin naben, hau da, ezin naben, ba, bizitzie darua moden darua da lako, beste usa batzu kenduko gane, ez baina kanonok hartuko duk ez. Ba, duda barik, haber, batetik, nik berdadeko sortie ez igual gari bat inbeste, baina plazan asko ibiltzeko. Orduen batetik bueno, badau, fondo bat badau. Eta urte askotako fondu da. Eta gero txapelketara begira landu leikez gauza batzuk nire ustez. Eta ni beti izaten duara, nire ustez bertzuan diltzen da, diltze nagusietako bat dana da, erima ez da. Nire apenas landu kost modu Ez da egiz ez duan elandu, baina modu konstiente eta esplizitu baten oso gutxitan handu dan gauza bada. Baina gero besti elantzen denan egizte txapelketarako da, zeuretzako denbor hartu, pentsabortan, egoismo pixka. Eta borretarako asti txikitxo erukiot. Baina egiz ez da egiten ezin dantosi. Justu, eta igual dakarzu nahi ez da gitxi. Bueno, bai, ez da gitxi. Nietzako izen da, lehenko mesan da, nire ustez, Tolosan boto inda gero jasotako txalo zaparra da hori, izan da nire bertzo bizitzan jasotan txalo zaparra da ikulitzen.
izin zalako bapatekue, izin zalako... Esan izan lorpe bat jotako txalo bat. Ez dut uste errukiz jotakue izen zanik bez. Eta Tolosan izen zan, izen Durengon. Eta ez da egin, ez dago edarra izen zan, eta gainera hartzeko presne nuen. Orduen bai, ni gaber, nik estimu faltarik ez dut sentidu inoz. Bai, ekin du beti sentipena, enazela publiko orotako bertzolari bat. Eta leku batzuetan estimago enazela beste batzuetan baino, batzuetan igual oso, eta beste batzuetan batez ere nio ez. Batez, abez ez atiko lasko da. Baina, bueno, ba alako ez da egit, karo, igual irabazten duzu zer eta jotetzen txalo, bat dani jotetzen ez, baina, bueno, nintzen zen akatz baten, eta nire ustean dizen zen lan be, ba animo nahi esateko modu bat, ez da egit. Nire zago berezik izen zen, eta, ba, igual, neupe ez odarratari jarri hori arte ez dakit. Gero, zu, adin ez teko, guain ez teko, baina urte asko dara guz honetan, eta igual, ba, eguen bai, ez dakit, ba, sarra nik joteak hon. Txaloti, bizkat, ez dakit. Nire zago oso politi izen zen. Ba, zintzo esaten batzut, aurkeztu nintzenien, ez dakit zer eman, aurkeztu nintzen lanik ez gantzeko. Eta damutzen az. Damutu izenaz, izena emori izenaz. Garbi neukelako aurreko txapelketan maitu zen nien, nabela barri dut parte hartuko. Baina, ba, bizitzako momentu batzutan, bidurre sartzea diatzuz, bueno, lan egoera bedaue moduen dau. Eta momentu baten, neko guzti askotan esan dago enkontra, igual bilurtu nintzen, da zan, ostia. Enoi esaioetan gora, urtietan, txabilketara espan hori auskalo, ez zan hori bakarrik izan, baina hori presente gonsa. Zintzu izen da, konturatu naz, banek izan, bueno, garo, ez da hori bakarrik egon, ez da, ero eki baten atzen egoten die, autokonstintik eta inkonstintik. Bai hori izan, motiko zein hori nagusia. Eta beste asmorik, no, que bilurri izan, zantzabek eta jokatu motiko. Bueno, a ber, niko eta, ja, eta bi irurte daruaz, bueno, saio kopuru baten plazan, urte batzutan nire ardatza izan da, bai bizitzan, eta bai bizibide moduen, urte batzutatik ona gero eta gutxi hau da, eta urte batzutatik ona nire bizitzie be komplejoa be da. Zer esan egitez, ja, familia dugu zunien. Eta titiriterismatik bizimodu etara dugunok, eta etarateko asmuotan jarraitzen dugunok, ba, garaiko gorra dugu zaurri. Eta bilur horrek be bai eragiaren jakine erabaki hori hartzerakoen. Badaki, etzala gauza hundirik aldatu. Baina, gero bebe, jutute gauz neurri baten foku bizitzera igual. Eta lanan beste beha igual hori beba dago ez. Fokotik kanpora egotie garai baten, proba egin artista jakiten zer pasatzen da, ez da. Oin ikusik ez lan joan dantza bekitea eraz da mutzen. Baina nire autu esan, ez izenik emoti, azkerengo guri nomadan izenari. A ber, ikusten dut ez dauela inor imprescindible erik. Aregez jaun ikusten hemen txapelketa honetan errelebo hondi jau emongo zala. Asko eta asko esatu ustien ez ez. Uste dut norretan plazan emon dala. Ni nire ibilbide mentzat ikusten dut. Eta gero txapelketa ez da igun astu puntu pilaketa. Eta igual horretan bai inozo zamarra izan nintzen eta puntu pilaketarako ba esperientzia be bai balizo dugu. Eta horrek laguntzen dago, ez da? Esperientziak eta gero nik uste gure belaunan dizen horretan bai gauzela jente desente oso guru belarri bizi izen dugunek eta bizi dugunek bertzuek
Eta bihar ba, ba ez da behin diferentzi bat bakarrik ez beste batzukiko. Ba, ber, guk, ba, igual, honako momentu konkretuetan aurreiterako orduen, jentik zutaz dekon perzezinue zein dan bebai, asko kurta asko daru, baina, bueno, adinez gara hine nagusizek, eta ez dakit, nik uste dut ikusiko da Domekan nortzeko egongo dien finalin, baina, bueno, egongo dienak bari beste niu bat izin igual egon lan ikutzen ezan. A ber, behin txapelketan izena emon da, han egon danak, ara buelta gure da. Txapelketako momentu gorenari niretzako hori da ez da. Ez dago zertan honen nahi zen, baina hane hone duzu, egun hori egun behar bada eta historian angeratzen da eta hane hone duzu. Eta beti zaitzen zara aldozunik eta ondu den egin. A ber, nik prescindibilia bagara, oza, gero hor leku bat irabazi behar da, hombre. Nire esaten badoztu zuia imaginatzen duan final bat Maialen Lujan bio barik, ez. Una egiturrega barik, bai. Baina hori dana imaginazio baino ez da. Baina finali ere bandana gara guelta unai dago, normala da, moden. Eta egon ez dan asko behan egon nahi darri jakinien. Bueno, galdera berak, ni aurroko txapelketan amaituna behen nahiko gogaitute txapelketa bera oinarri zen dekon gauza bat, esan gara nire erru esan ba, inoz baino biztara ogeratu diaten hori ze ez dakit puntu dantza baten zenbat sentimentu, zenbat lan, zenbat kontra esan edo esan ez ba antzeko aurreko nigor aspaz esan antzeko sentimentu bat dekot Jonas ez, gure ibilbideneko alkarrea zuen da, oso lagun ona gara. Baina txapelketa honetan, neure jarreratik hasike eta aurreko esperientziatik guztiz konsienten nintzen hori pasabal zala, vamos, arrisku da ondiz ikusten da, nire buru eri pasabal jako da hori. Orduen beste modu baten, igual hartu dut, ni garbi nukene nino hila sufritzera txapelketa honetan, gertatzen zala, gertatzen zala. Eta pena handi bat hartu dut jone azbene benetan, ba, igorrega zaurrakoan hartu nahi moden, ba, dielako bizek, eta kaso honetan jori buruz berbainde, ba, jon laburtien hartu bilidarako bertzotan, ba, dakialako jon entzat, ba, nik eukinik esan keskak edo esan lantza txapeketan aurri berak esteko zela, parte hartu gurea ben, han egon gurea ben, eta ba, nintzako azkeneko laburtietako plazartan, ba, jon desde luego finaleko persona basan. Pena bat, nikoin nire puntutik ikusten duana da, ba, hori, edo zein jipasa bat jakola. Txabeltetik hori da. Egun txar bat, jonek eukian egun txar bat, hoxe, aziratik nik horatu nintzen nire Gasteizko saioaz. Eta hori da txarrena gainera zu zara konstiente, uste duzu, ba, no, basa, bizela, eta mundu guztirik ikusten duzu gizien ezik. Pena, pena. Baina, bueno, ba, txapelketa relativizatzeko, bai, bueno, ba, galdera hon bat izan lehik ez, ba, bai, jo momentu honetan, igor hori indala lau urte, ez don maian da bizan bertzolari ze, zergatik geratu lehik ezkan puen, ba, dozin geratu lehik da. Ba, oso ondo. Oso, da nik usiko, ba. Ba, hori da, oin arte bitzetik gorri, ba, gauza juekos, bere lanan eta bere jarrerien arabera esango neuke. Segatik oin bai eta oin lagurte ez? Euskal. Euskal hori berak eratzen barko neuke. Nik Tolosan Igor saiatu nintzen entzuten eta bertzo biedo txarra haue, jentiri gehiago guzta haue ez, baina nik ikusten lamenta esan denen hori da, txapiketarek ari batan jarrerik ez. Gogor zapaldu ez denari zuen, ez dago etxarrik, aldanien humorez, aldanien erantzun, erantzuteko hori izten benien sortu. Bueno, txapelketan eta plazan, ez da? Baina, bueno, txapelketan bat ez behar dena da, nik uste dut hori eukit hori transmitidu. Inok ez dakik hori zen ariten da.
Baina bai, oza, eskuliburu bat idatzi beharko balitz, elitzaken egin usi idatzi beharko. Ba, li ustez hori da, ze jarrera hon behar da, ba, hori, hori, ba, ba. Maialen egin egiten da bena, Antoni demostrago da bena beti, ametze egiten da bena, sustraek, virusek, hori da, ez, bueno, hemen nau, izkata dierazi, eta beste batzuk asko ze fluktuantia hori gara, ez, untxen nau, untxeren nau, ez. Baina, bueno, izek eri behasko egiten da. Nik uste oso jarrera ezberdina sartu dugula txapelkete, igor hortzak zorroztuta hasieratik eta ba, ni nekiz dela hortza zorrot nek esan edo hortza dura postizua, ez ezin. Baina, bueno, gero bai, alkar horrek asko izan da. Alkar laguntzen da, berotzen da, eta bizo jo gauzak ondo juetiek, ba, izan... Baitzarezko mesedi egiten dago bizo hongan eta inguruen, ez? Uste dut bideo hori kostatzea jakule desente ba, beste gauzak ondo joten etxango zenien gauzasko konpartitzen dugu zen lako bertzeko dik apartez. A ber, es, bueno, astiro-astiro berutz. Astiro-astiro. Nuk jakin du esan zen bat, dira eta mar, ez dakit. A ber, ni plazan baloratu sentitzen az, plaza nadie onak edo nahi duzuna, baina bueno, plaza onak egitzen da zer uste dut. Baina belaunaldi aldaketa neurri baten de facto gertatu da. Gero beste eragile batzu bat duzu bai, esan gurot estolari kopuru murriztu da, desente. Urte batzukateko na, baina bueno, guaz eginen ez izan esanik ez, sortziko, hortan jaila dion dizi sortziko esien, oin zeiko edi asko laukuek, orduen, bueno, ba, urte askotan bizkaitiar bakarra nintzen, oin sorta bat bagauz, eta gero ba, jende gaztio bat, ba, sartu da oso fuerte bai, ez, plazan, ez dakit, txarrik da bilkusi da, baina, bueno, ez eta ez gaztio bakar, Alaia, Julio, Iker, gero uste dut eta kriterio honaz bebai leku askotan bertako edo inguruko jentiri leku gehiago eta irako lehiago eta gari bat baino. Orduan, bueno, motibo asko bat egin, sentitzen bendala amarrute baino gitxi hau maitatu, eh? Motibo logiko danak dauz, ba, ba lehen finkotzat edo zuki izan azan leku beste batzu betetako. Eta naturala, eta hona iruditzei eta eguz hartu ginen beste batzu dutela bien, ez dut uste desagertuko nazenik, klasetatik, baina beste batzu sartzen da dira, labaloki duzen lekuen. Baina, bai, bere mu batzutan ena sartu, eta logiko da, logiko ditzate beste batzok era batzuk estimatzen da bez, eta zu horretarako dagoa abaniko zabal bat. Ni, ez dut inoiz inor, ena saiatu inoiz ezer, albora izten, eta gaina garai batetik aurrera konsidenteki, ez betiko nire lau gozak jo beti ez azaretan ez ikasten beste modu batzutan eta egiten. Baina ezke, ezkentza zabala dau. Eta digun hartzen dut lehu batzutan, ba, ni patilea zizik ez da. Ez teri bari, edo bizkaitarra, edo ez dakit ez. Ere logiko da. Bai, bueno, gehiago da bildurra, a ber, momentu konkretu baten, ni laster berroa ilurten godoa, nindala gutxi izena zaitxe, oso bizi modu titiriteru erundok, eta momentu baten ba, ez da hankal urrein behar duzula, behar duzune da bidea gauzak urrein. eta ezin daukatu, bertzo gintzen, idau dibideen zati bat izan da, azkenen urtietan, asko zati txiki jauek. Baina, alako kezkatatik eta zamatatik librenen duenien, niku esan horrekin. Harri eta garri esan da, oso ambizinio material txikiko bizimondu eukidu ala, dudalarik. Baina, ba, momentu baten horre bilurren sartzen die. Eusteko, bueno, ba, ez galtzeko, ez da egide, neuke gure. Ez da, inoz izan nire motivazio hori, hori bakarrik, baina nire lana da. Osa, bertzen dut egin nire lantzat konsideratzen dut, eta ez dut modu negatibo bat egizaten. Ez dut inoz inora joetari bukatu dirurik egon ez dalako, ez dut inoz
hortzarik egin, nire lan hartuko gaitzen. Nire lana da, eta jarraitu nahiko nuke lan honetan ez diru egide bazteko. Guztetari eta asko daruen lan hau egin, eta nik uste dut nire lan honen bilzi da, bera. Ez bineati bat, bai, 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 terapia. Bueno, erintzen asmo konstiente horrekin hasi, bueno, lantzin baino egin izan du zer zer marrastuta sarien jarri. Baina konturatu nintzen funtzionatzea dela. Eta, bueno, eta jenti barre bat zekin duzu bai, eta momentu baten konturatu nintzen, bai, izan azala modu poli bat saio danan aurretik egin ezkero, eta danan aurretik eta ostetik, bai, horregongo zala, gerora begire, bai, nire txamik eta inbizti dira. Eta terapiaren edo horren zera garbiena ikusi dut, azkeneko saio aurretik normala da modu, baina nuken gortutzaldi bat zante txarra. Txarra edo, ba, lehen nuken zan batak ezka horrega zintzen zentitzen edo izan dugu saioen aurretik. Eta epinen nintzen komiki zaitzen eta nasa epinen nintzen. Osa, que, bai, terapia izan da, niri marrazte guztetan jat eta ba, ondo pasatzeko, bueno, nolako harrika da pentsatzen egotik da, divertido da, eta gero baina daban lagun indikio, erakutzi. Ez dakit, lehen garbetan ibili gara eretik, zariatuko nintzake, posibili balitz, Tolosako jarreratik gartu ibiltzen, eta ba, beste kanzino puntutxo bat, ez. Nenezi da belako egunek, ez. Ez tekote ambizin hori, zapelik ide bazteko, zelden jozenki, baina bertzen ondo egiteko bai. Bertzen ondo egiteko bai. Eta hori, topiko bada, baina bertzen ondo egitera, disfrutau ere egitera, disfrutatzera ez da nirreza esaten da, baina disfrutau ere egitera, jentieri, eta, ostra, nik uste dut egun haundioa da da, eta bere letra guztiekin, goz asko esaten dien beki buruz, baina ana mailu mile bertzozale dauz, edo mailu mile entzete Euskalerko bertzozalek eta kofinari nago nahi da dienak, eta ez da izan bat hor dutan, ba, bertzoz improvisatuz, eta bar, ba, bakarrek armak eukinde, ba, disfrutau ere, sufriru ere, guzti hori egiteko gai izango banitz, edo guzti horretan parte hartzeko, ondo parte hartzeko gai banitz, guztiko nintzake. Hain euken angureko da, ze jarrera ezerun, edo ze jarrera ezeukian, ba, ez da izku. Galdute gotie, ez irako gotie situazio zein dan, eta, bueno, hori guzti gota urten ez da pasan. Ez da pidez, ez da pentsatzen hori. Hain euken Nek gure txapela, eh? Zinezago txapela da nire lagun baten buruen oso ondo behatzen dan. Gauza bat, ez da beretan dino beti esan dut, edo nahi dut nasin izten dut nahi izten dut, ez? Ez da nire ametza, enok gure Euskal Herriko, edo, usteot, enabela prest, ez zuto prest egon gure, Euskal Herriko txapela hori berrez dramatize bleketen, ekeko miki bat eutxiste egon nahi dana, baina, bueno, mundu honetan gabizien nontzako badekoz esan nahi batzuk eta goza pisuzko bada eta bihar bada bani eskakera hori genaz ardura horretatik ez eta bon, uste dut gainera txapeldun batek esan behar da bela kompartidu eta horrek beti dutatu bat zen pija batzik ez hor duen zelan estekoan ametzik ba, oso batxa da lortzen. Baina ez dakit nik hori momentuetan bertso gintza, egin sorkuntza bizi duan lekutik, ba, ez dut ikusten txapen lan leku edanik. Zorionez, ez dut ikusten arrisku ondirik. Baina, ez dakit txapela bakarrik ez da, nik uste dut asko zentratzen da horretan, baina txapeldun izeteko txapeldun edo estimatu eta esagutu izateko modu asko dauz eta ni neurri baten sentitzen az. Eta hori indartuko baneu, ba, posin nengo, ke, ni ez da gintai izango nintzaken
Euskal Herriko txapeldun izetien presiño iruditeko plazan lau urtie. Ni oso gora beratzen naz, oso oskorra gauza batzutan, eta nintzako txapel horredeko esan nahi etarako egokize ez bildur egongo da, beste ni bari, zure asko ratzien. Baina, bueno, nintzete garbi dut ez dela nira horretu nazaitzen. A ber, txapela da, Euskal Herriko Bertzolari txapeldun izetie ez da horregatik bakarrik, ez da txapelari bakarrik lotuta da bengo zao, baina, bueno, nik uste bat Euskal Kulturmunduen edo... Bueno, lehenko eta inbertso munduen, referente garrantzitzu bat izatik. Bere ondorio guztiz eki. Ez den zinioz, Euskal Kulturmunduen, be bai, representatibidade bat, kultur mundutik kanpora ikuso. Ez dakit, osasko, die, bueno, eta bat ez be, ez duki berbertzotara lotuta, bueno, karga bat da, ez dut esango proba ni pintezak joerik hori azken egin zebre jarrerean araberako goza bat da, ez dut esan maia lehen egin dut txapela oso modu egoki baten. Baina, bueno, baina bat bada ardura bat, erantzukizun bat, bada. Nien hasi ikusten txapel horrek dekon gerizpe guzti hori abarkatzeko moduen. Ez gaitasunez, ez gogoz, ez... Bueno, bizkate tendentzi frankotiradore txo dekon kantien zat, iruditzea eta leku zentralek izi dago. Bai, bolada baterako bai, desde lugu. Bueno, aurrekoen esan aben, hori beti komiten eta bitu omen hau, baina... Pretzipioz bai, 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 txapelketa ulertzen dut, bere funtzioa asko betetan dagoz, asko konpartitzen dagoz, baina nik bertzolari moduen ja... ez dut nire guru horri ikusten. Aurten esain beste, aurrekoen gehiago, esentza senyori gehiago, aurten ez, ja hori garbi okidu alako. Beste motibo batzuk da tikona zenez, da gero beste pos batzuk lortu da zenez, baina nahi peskatzen baina. Prentzipioz, ni... Mason gau, burrengo bizkaita txapetetara, eta... Euskalo, ez da, nire jarreri egin da, ia txapetetara eskotik.